tutoria bat, eta azken nien lehenditu errezi proba handeko poten. Eskola jasangarriaren ziurtagiria. Guretzako eskola sostenigarriaren bandera, osea bandera lortzearena, bai izan dela helburu on bat eukidago. Eta da, hainbat urtetan eskola agendan egindakoa eta elkarregaz egindako lan guzti hori ordenatu. Ze guzti honetan, azken batean zer dago, indikatzaile sistema bat. Eur iten horretatik, puntuak emoten, ez? Gero eurien datu zure dute gola zinera gero. Eta inkluso baldetu egiten dut zuen, ze hor, geure buruari suspenso batzuk jarri egin. Eta auditoritza egunean ikasle norpe isak ikusten da zen. Osea, danak dantzan, ez? Jo, zuta ze galdetuko duzkue. Euro proposatzen dituzte sarri bat zer lan du, eta emate izko gute ideiak, eta alkar lanean aritzen garen lako, eta horrepe, animatu egin duen. Ez, edo zuagu ikasle, bueno, talde sustatzelea ditzen duguna, eskatzen ditugu kursu hasieran beti ba, voluntarioak, eta egia esan, ba, euren partaidetza ba, asko estimatzen dugu. Parte hartzen dute asko eta gogo handiarekin. Honek perspektiba bat zabaldu dozku. Eta perspektiba barri hori aprobetxatuz, orain nik uste dut beste plano batean hausen. Horrek guri ekarri digu orain, beste sare batean egoteko aukera, maila berean dago zan beste ikastetxe batzuekin, beste jarduera batzuk egiten, eta gero baita be, ba, hemendik hiru urtera berrikusi beharko dugu dokumentazioa eta bar, ba, auditoritza berri bat pasatzen. Badakigu bidea zein den, eta momentu honetan, ba, esate baterako, gure hezkuntza proiektua berrikusi behar dugunean, sostenibilitatearen konzeptua seguruenik agertu da. Beraz, helburua ez da bandera lortzea, edo dozenardi bandera lortzea, edo dozenardi zidutagin lortzea. Benetako lorpena da, bidean zeo zer ikasten duzuna da. Eta zeo zer ikasi badozu merezi lorpena, ez da. Eta nik uste dut guk, danok ikasi dugu.